Euskara altxorra bat dela. Ez, Euskara da hizkuntza bat hitz egin behar da eta mantendu behar da eta borrokatu behar da. Gizu nork esaten zuen Euskara altxor bat zela eta beraz altxorra zen neinean museo baten egon martzala gordeta? Fraga Iribarnek. Fragak esaten zuen hori. Fragak esaten zuen Euskara, zala, movida oso zahar bat, altxor zahar bat, eta altxor zahar bat zen nenean, museo baten horretagon bar zala, baina hor egon ez zaukala inolako beharrik edo izakerarik, ez? Eta hori da, Euskara altxor bat dela esaten duzuna, hori izaten ari zara, ez Euskara, errealitate bat da, eta karo, Euskal altxorrak ukiezinak dira. Hori, eta gorde behar dituzu, eta... Mi tesoro. Kuberteria bitxi hori bezalakoa, ez ezin duzu beti erabiltzen bali moduzu zikindu ingo da. Ez, ama, kuberteria zikintzeko dago, Eta hizkuntzak horretarako dauz be bai, ez? Hizkuntzak ez dira